Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Bai, aspaldiko partez, ez? Gogo asko nituen, taldekidekin berdera ateratzeko eta beraiekin hasteko, ez? Azkenean nik uste dudana baino gehiago izan da eta bueno, gogo asko ditut bueno, aste hau pasatzeko eta konfiantza gehiago hartzeko nigaz bertan eta bueno, taldekidekin egoteko hor kanpoan. Ba, niretzako eta uste dut taldekide guztientzako, ez? Nik egin behar dudana ez da entrenatu eta gero bueno, entrenatzaileak erabakitzen du, ez? Jolastu behar dudan edo ez eta edo beste taldekide batek egin behar duen eta baina bueno, nik gogo askorekin nago eta bueno, gero hien badak esaten dizudan bezala entrenatzaileak. Bai, oso sartuta ikusten ditut, ez? Badakigu ez dela situazio oso erresa guretzako eta bueno, astelen hontan daukagu partido garrantzitsu bat eta oso gogo askorekin ikusten ditut egia esanda.